Ziberjazarpena hasi zenean, esaten genuen, pantalla bat behar genuela, ziberjazarpena eman alizateko, eta interneteko konexioa, bai. Gaur egun ez da behar, gaur egun katxarro hau nahikoa da. Eta katxarrito hau, denok eramaten dugu poltsikoan. Zuen ikasleak, lehen hezkuntzako ikasleak, ze urtekin hasten dira hau erabiltzen? Galdera da, eh? Zenbat urterekin oparitzen diete? Gutxi gora bera? Nik galdera hau askotan egiten dut, bai? Eta horrela erantzuten didazue. Beraz, lehen hezkuntzako hirugarren, laugarren mailatik aurrera ja badute tresna hau, bai? Eta hori da eskutartean daukagun egoera, erronka, ez dut problema esaten, eh? Erronka esaten dut, bai? Beraz, jazarpena da fenomeno bat elkarbizitza edo bizikidetza hautsi egiten duena, eta ziberjazarpena baita ere, bai? Jazarpena da oso fenomeno konplexua, ziberjazarpena baita ere. Detekzio oso zaila, ezkutuan ematen da nahita, bilatzen duten momentua, gure bizkarretan egiten da, iluna eta oso sakona, aldakorra eta dinamikoa, eta irakasleok martxan jartzen garenean aldatzen dute. Bai? Martxan jartzen gara eta gelditu egiten dira, matematikamente. Bai? Oso kode propioa dute. Eta gainera, sare sozialak erabiltzen dituzte. Oso txikitatik hasten dira, sare sozialak erabiltzen. Profila ireki behar dutenean adina trukatzen dute, eta listo. Eta ez bada beraiek, bere familiako norbaitek egiten du. Bai? Horrela gertatzen ari da.